Dantzan hastigea beakin. Nolako erritmoa duten eskolako gaztenak. Ase belburra ematen dutene, lasai, gehiole gautu eta prepatuta. Fernandokin jarretik, Fernando eta Arbien bertso antzerkie datoz laugarren mailakok. Udazkenatzen eta Fernando semearekin batera, garo lekura bitxur ziren garoa emakitzera, zega potoa, zega karraizak, zega eskoareak, mandoa eta karoarekin batzazituzten bideak.
Oh, no,